Bidegik kudeatzen duen AP bat autobideko Arrasate Eskoriatza tartea 2006ko urtarrilean hasi ziren egiten. 2009ko maiatzean zabaldu zuten eta 2 urte terdi geroago Martin Garitano diputatu nagusi izendatzeko 6 egun falta zirenean, lanen azken likidazioaren ordainketa egin zen. 2011ko kitapen hori behin eta berriz kritikatu izan dute diputazioko errepide arduradun berriek. Askotan agertu dira kexu, aurrekoek, jeltzaleek eta bidegi zuzendu zutenek egindakoagatik. Orain, diputazioak azken likidazio hori ordaintzeko ziurtagiriak sinatu zituzten 3 pertsonen aurkako kereila kriminala aurkeztu du. Bidegiko, obra zuzendaritzako eta enpresa kontratistako arduradun ohiak salatu ditu. Diru publikoa bidegabe xahutzea eta dokumentuak faltsutzea leporatzen die. Arrasate Eskoriatza tartean egin ez ziren lanengatik 3,4 milioi euro ordaindu omen zituen bidegik. Diputazioaren arabera 500.000 euro ordaindu zioten enpresari biltoki batera eraman ez zituen lurrengatik. 900.000 justifikatu gabeko lurleku aldatzeagatik eta 2 milioi benetan egin ez ziren ondeak eta lanengatik.